Hemen jarraitzen dugu Zurolako butaka saioan eta segidan animazioa izango dugu izpide, zinemaren loturik, hori bai. Atxur, animazio taldeak Areka film laburra egin du eta Kimuak sailean eskaini dute zinemaldian. Ezagutu nahi dugu bai animazio taldea eta baita ere azken lan hau eta horretarako gurekin ditugu bi gonbidatu. Kote Kamatxo eta Itxaso Navarro. Kaixo eta ongetorri biei. Bueno, ezer baino lehen. Atxur animazio talde hau, pixka bat nondik nora datorren, nola sortu zen, hori pixka tere jakin nahiko genuke, ez? Zeren animazioak gurean, Euskal Herrian badu, nola baiteko historia, eta talde hau, ba ez genuen horren beste zautu, eta nahi dugu jakin nondik datorren eta zein den bere bidea. Bueno, ba, talde hau eginda, labur metraia hau egiteko, aurrekoan bezala, beste talde bat sortu zen bezala ezberdina, baina antzekoa, beti bezperako koplak iaz arkeztu genuna, kortu hori egiteko. Eta hori bitzan da, pixkat aurrekoaren arrakastaz, bueno, arrakastaz eta bai, motivazioa sortu zen guma, beste labur metrai bat egiteko, eta bueno, ez ginen dano sartu, zian, batzuk kanpoan gelditzea erabak izuten ba, lan kontuak eta baina jende berria eukiko nion Itxaso bezala, eta bueno, azkenean antzeko talde bada, oza, hogei pertsona inguru, ez dakit zenbat gean, eta gaude horre irakasle, oza, daude hori ikasle hoia, ikasle hoia asko eta ikasleak ere eta irakasleak horre, bueno, karturik eta, bueno, lagunen arteko proiektu badela esan daiteke? Lagunena, bueno, gu lagunak egin gea, porque animazioan zaude sartuta hor leku berean eta sortzen da psikologi bat, eta oso ondo baldin badi joa proiektua, eta esatezuna baldin bat zakatzu, oso ona, sortzen da beti horre lanian, baina ez ginen ezagutzen gehienak, bakoitzak ezagutzen zuen norbait, eta hola elkartu geha. Gehienok ezagutzen genuen, Bego Bikario, edo Patxi Azpilaga irakasleak noski, baina batzuk ere uste dut, bueno, ez nago, seguro. Bai, beste bidetatik etorri direla ere bai. Aipatu dituzun bi irakasleek izan dira pixka bultzatzaileak eta lagundu dutena zuek denak elkartzen. Bai, igual horrela egiten. Bai, Patxi Azpilaga eta Bego Bikario, bai. Batez ere. Nitxos hori galetuko diogu ez, kasu honetan aurrekoan berarekin batera ez, lehenengo aldiz, Areka filmerako lanean izan zara, bueno, nolako izan da esperientzia alako proiektu batean sartzea, eta hasean lagunak izan ez arren, orain laguna zaretelako. Bai, bueno, mutxo gara, bai, laguna gea, izan beharko. Eta nahi, bai, gea. Ba, esperientzia izan da izugarria, zeren ere, izan da nire karrerako azken urtea, eta sartu naiz, gutxi gara behar errebote proiektuan. Zen, ani ari nintzen proiektu, amaierako proiektua animazio egiten, Bego Bikariorekin. Ta bera izan zen nire animazioko irakaslea, eta horrela sartu nintzen proiektuan, beste bi gelakidekin, eta adibidez, nik ezagutzen nuen Kote Kamatxo bere animazio, bere famatu animazioen gatik. Ja, famatu gana ez, arte errako animazio klase horietan. Osa, de repente, izan dugu, baina gero nire herrian dintzen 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 famatea. Zeretxean bai. Zeretxean bai, txikitati. Eta guretzat, osa, esan ziguten bai, egongo da Kote Kamatxo, eta beste... Zibene Jiderra, bai. Zibene bai. Bai. Entorro Jiderra, eta bai, hola, pixat, egitutenak. Bai, guretzako zirela, emengo janzo dela. Gu ikasleak bezala. Eta bereiekin lan egitea, baitan da esperientzia ikaragarria asko ikasi dugu, eta egon ginen asteburu bat, osoa, goizeko bostak arte lan egiten bereiekin, eta oso motivantea izan zen, eta goza ikaragarriak atare diartik. Eta... Bale. Erturatzeko. Aten nik hartu, Baren berak hartu eta berekin jarraituko dugu. Baina, agian zuritzako da galdera, baina bon, ikusiko dugu. Kontua da, Areka film labur honek oinarrian berriz ere nolabaiteko harremana duela bertsolaritzarekin, ez? Aurreko film aipatu dugu beti bezperako koplak, orduan Maialen Lujanbioren bertso batzuken oinarrietan zegoela egituratuta filma, eta horrengoan Andoni Egainaren bertsoa dituela oinarrian. Ez dakit, bertsolaritza eta animazioa ondo uztartzen direla ikusten duzu da?
Bai. Bai, hombre, guretzako nola gea nola bait hain kaotiko antolatuak, baina baitare oso ez buru bateko monstrua baizik eta biltzen gea hola ba bueno, ukitzea historia bat eta soinu bat pixkat lotzen dituna ba bueno, ba oso ondo datorkigu, ez? Eta gero bakoitza, bueno, azken finean, ba, zatitxo bat ateatzeko, hartzeko, eta eta hori lantzeko, eta gero ba, osotasun bat bilatzeko, nahiz eta ontan ez da izan, aurrekoan bezala, aurrekoan hartu genuen bakoitzak bertso bat, eta hori animatu zuen, edo bertso batzuk. Zati hori, ontan, ja pixkat, taldeka antolatu izan dira, nint ere zati animatu dut, baina nas, batzuk gara dibidez, ema zineten, gu ginen hainbat taldean, egin ditun taldetxoak, eta hiru edo bi edo hiru artean egin ditugu estenatxoak. Eta talde lan izan da, batzutan dirudi animazioa berak egiten duen bezala dela bakar baten lana, baina lan asko dauka, atzean. Bai. Eta emaitzarekin jarraituko dugu aurrera, baina lehenik eta bain, aipamen bezala ez, Juanma Berasategiren aipamena baduelako finlaburrak hasieran, jakina da, aipatu dugu gaina Zurulako Botaka saioan, apilean zendu zitzaigula, eta bueno, zer nolako garrantzia ikusten duzue Berasategi ikusi duen ondareari? Ba, ez daki, porque leheno zer txegoen ez txegoen animazioko ezer, eta nik ezagutu nun beha, eta, bueno, pertsonalki bastante lagundu zian, behin baino gehiagotan, eta ba, bueno, zakin nik uste bat eta besteai gaztoi asko lagundu zigula, saiatzen zen beti ba, zakit, jendea laguntzen, eta zakit, ni supongo, oia ez dakit, baina baingo egoera eta animazioaren egoera ba, asko berari esker izango dela, osea, nola ba, dago pixkate antolatuta dana, euskalo, lehenengo batzuk hasiko ez bazien, ba, guen nune egongo ginen, ez? Igual egon ginen burrukatzen oinarrizko gauzen gatik, guen dik, zakit. Txeso, zuk bere, zautzen duzu bere lana, eta jarraitu duzu, aztertu bai. Duzu. Bai, ni txikitatik, ikusten nun bere animazioak txikitatik, eta orain handitzat ikustea, zagutzen duan jendea, da nire irakasleak, eta orain ja dira, Bego Bikario eta Patxazpila ganetzako ja dialagunak, bakarrik irakasleak. Eta berek bezalako pertsonak, bere Juan Maren lagunak izatea, ba, ikustet oso, zakit oso gertu sentitzen naiz, orain, eta pasada bada. Zuk aipatu duzu, zuen labizeko la esperientzia interesgarria izan dela areka fin laburra egitea, eta pentsa, kimuak saian sartu, eta gainera, gaur, gurekin zaudete, zinemaldian ere ikusi ahal izan delako. Bapatean izan da ikasle izatetik tak, hemen bai, zaude. Bai, izan da, lehengo urtean, bueno, lehengo irailean kontatzen zigun Begok izan zuen arrakasta koplekin, eta zen genuen sinistu. Zan, hau lortu dugu, zinemaldian sartu geha, festival pilotan, eta izugarrizko arrakasta. Ta horrekin motibatuak, ni sartu nintzen ere bai beste proiektuan, eta hasi gara horrengoz oso ondo, eta flipatzen horrengoz, hemen gau dela. Benetan, esanguratsua da, ezagitzen bateko garrantzia duen zuen animazio lan horrek orain bapatean zinemaldien erakusteak, ez? Zote zuretzako ere bai, garrantzitsua da ikusgarritasuna ematen dio. Ba, guretzako da, hombre, gu pasatzen dugu ez dakitzen bat denbora lanean segundu batzutan ikusi ahal izateko, eta, bueno, ez bakoitzaten bere telefonoan edo bideo batean, joia, olako lekuan egotea eta orkestea, da, benen, ba, asko eskertzen da. Ni ez nun bere, zure zori haukin, fakultate bukatu eta zinea ezagutu arte, zine mundua edo fest jaialdiak ezagutu arte barrote, vamos, pasazian urte pilo bat. Bai, Bego fakultatean bultzatu zigun desente, gu bagenekin, ba, Begok goia irabazi zitula, eta, bueno, behar esaten zigun hori, gudotako inork, oza, edonork egin dezake, diru laguntzak eskatzeko bultzatzen zigun, eta hola, baina ni ez duen ikusi errali, eta ni saiatu nintzen, baina, jo, ni imaginatu ezaket fakultatea bukatu horrela,
Bo, ni eske, ez nintzen kontu, oza, urtea pasata gero, baina urte asko, orduan entratu nintzen, ba, olako zirkuituak zeudela. Claro, oza, ni eske, jakin ere ez. Eta pentsa, nun zaudeten, zinemaldian. Areka bezalako filmak izan duen, bueno, orain arteko jartzun hau ikusita, bueno, kimuak saian dagoela, zinemaldian ikusi ahal izan dela, eta gerora ere ikusi ahal izango dela noski. Bultzatzen zaituzte, zuri akaso hasi berri bezala jarrita eta zuia dagoeneko ibilbeat egina. Proiektu ez dakit handiagotan edo animazioa dagokionez beste erronka potoloagoetan sartzea. Zu barruan zaude, ja. Zer barruan. Alegia erronkaren badagoela, ja. Bai, etut, ez dakit, nire erronka da gauza txikiagoak egitea, porque ni asko txoratu egin naiz produkzio txikiekin ere asko lan askoa eskatzen diate eta zaila da. Baina zer beda torrela ematen du? Zer aurrera du daiteke? Egiten ari zareten horretan? Badago beste proiekturen bat martxan daukazuena edo pentsatzen ari zaretena? Talde bezala oindikan ez, nik uste zerbetateako dala. Gu talde bezala ez, individualki dano dazkagu proiektu batzuk. Bi bazkot neriak eta ez da gitzureak, baina bueno, hori bakoitza badakik beriak, baina talde bezala segurazki hirugarren baten. Hirugarren eta berriro, bueno, gero gainera, gaza bat esan nahi dut, ematen du igual, horrekoan egin genuen, sartu ginen kimuaken. Ontan egin dugu, sartu ginen kimuaken. Baina igual, oza, gu ez genuen espero, ez lehenengoan, ez bigarrenean, eta kriston krisiak izan ditugu, egon ginen apunto, bueno, batzuk utzi nahi genuela, eta oza, ez genuen ikusten bat ere maitza, eta zaila dala, eta bai, ez ematen, baina bai. Bai. Animazioan askotan ikusten duzu emaitza, baina ez dakizu batzean dagoen lana. Bai, hori da, eta kimuaken ere, bai, igual jendeak ikusten du, hauen berri hartiete, ez, eta nik ulertzen dut, hori da, baina nik ulertzen dut hola pentsatzea, baina zenbat lan dagoen atzetik, eta zenbat gelditu dira kanpoan, baita ere, eta joan zakit, lan asko dagoela, oza, ez gure kortoan baizik, eta zenbat korto sortu, zenbat laburmetra sortu diran aurten, adibidez, ba, kimuak esartzeko, edo, ez zirkuitoan bai, eta zenbat gelditu dira azkenean sartu gabe edo pixkate baztertuta pilo bat. Bueno, zuzure proiektuen berri ez diguzu gehiagi aurreratu nahi, baina ea itxasok bintzat orain hartu duen bultzadarekin, baukan buruan beste lanik, modu bueno, personalean edo bestela, orain horrek eman dizun indarra, azteko pentsatzen proiekturen batean. Bai, kortanek eman digun motivazioa eta ezagutuan jendearekin proiektu honetan, badaude hor beste kortotxoren bat egiteko bide bat, baina igual koterekin ez. Bai. Baina badatoz orduan proiektu berriak, hori bai? Bai, badaukagu buruan proiekturen bat, bai. Hor animazioa loturik beti galdera bat egoten da, eta hemen animazioa jorratu izan dugunean ustut ia beti aipatu dugula. Animazioa lotzen dela asko aurrekin, aurren munduarekin, eta gero ez eta gehiago ari gara ikusten animazioa publiko orokorrarentzako, eta bueno, aurrentzako izan daiteken bezala, helduentzako ere badena, ez? Hori bada topiko bat, erabat hautsita gelditu dena? Ez, oraindik falta da osteko nik uste, eh? Zer nik ditut nire lagun guztiak kontatzen niena arteko mundutik kanpoan dauden lagun askori kontatzen dien ari nintzela animazioan eta guztiak ze umentzako marrazki egiten? Eta nik adibidez kortan egin dudan lana ez dut ez da marrazki batin dena errekortablekin eta ez dira marrazkiak eta jende asok oraindik ez du lertzen animazioaz dela bakarrik marrazkiak edo muñekitoak mugitzea stop motion bai, jende arruntak erabiltzen ditu marrazki bizunak aurrei jartzeko eta hori da ezagutzen dutena normal eta normala ba, hori ezagututa ba, pentsatzea horretan gabe jendeare asko arrunta ez dakite ez dare olako produkzioa egiten direla ez ditu ezagutzen jende asko kimuak edo Eta zuek zinemaldian ja bukatzea dela izan duzu aukerarik animaziozko zerbait ikusteko ez dago askorik aurten gehiegirik ere ez beste urtetan akaso gehixiago, izan duzu zinemaldian bestela ere beste zerbait ikusteko aukera? Aurten, eh? Beste gauzak, bai, animazioa ez da aukera eukinik, baina beste. Ez da. Bueno, akaso
aukerak sortzea ere ondo legoke, eta ea zinemaldiak ere animazioari tarte zabalagoa eskaintzen dion. Ba, bai, Kote, eta bai, Itxaso, mi esker guen izateagatik, jarraitu gozatzen, kimuak enegon eta Areka film laburari bidea ematen, eta izango dugu gehiegi aurreratu ez duzuen proiektu horren berri. Espero baiet. Animazioa mintzat jarraituko delako, eta animatuak ere gainera etorri zaizkigu. Ba, eskerrik asko biei eta ondo segi. Zuri. Eta zuekin batera.